Kaixo, gu Haurtzarok ikastolako ikaslea gara eta gure proiektua aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen bezala gure proiektua semaforo bat da. Gehien bat egurrez eta metalezina do. Minore bai erabili dugu kola, bombillak tapegatzeko, geho kabliak, eta hemen motorra, eta jazta. Bere funtzionamendu oso erresa da. Pilak energia askatzen du, eta energia horren motorra mugiarazten du. Motorra polea mugitzen du, eta polea sistemaren ondorioz lata mugiarazten da. Lataren azpian latorri zatiak daude. Hauek lata ikutean bonbiak pizten txisten. Orain probatzen dugu.